Hizkuntzen aldaketa piztu urratxez urrats. Familian, lanean, hurbilekoekin eta ezezagunekin euskara gehiago erabiltzeko zazpi giltza. Gogoeta. Aldaketa ez da hain naturara. Zure baitan gogoetatzeak eta zure inguruan mintzatzeak lagunduko zaitu. Prestaketa. Aldaketa ez da improvisatzen. Hobeki prestatzeko aukerak existitzen dira. Progresibitatea. Lorgarriak eta egingarriak zaizkizun aldaketekin hasi, neurriko aleginak lehenetsiz. Optimismoa. Ez da beti erres izanen, baina lorpenak baloratu eta ez ahantz urratxez urratx lortuko duzula. Jarraikitasuna. Ez etxe eta eutxe ariketari aldaketari. Plazera. Hasieran, artifiziala edo bitxia bada ere, laster gainituko duzu trantzizio fasea eta gozatuko duzu euskaraz gehiago bizitzea. Desafioa, milaka herritar ibiliko dira aldi berean ariketa berdina egiten. Izanen duzu hortarako babesa. Familian, lanean, hurbilekoekin eta ezezagunekin, hizkuntza ohiturak ez dira aldaezinak. Gure praktikez kontziente bagira eta euskara gehiago erabiltzeko nahikeria baldin badugu, zentzu horretan urratsak egin ditzakegu. Aldaketa gure baitan hasten da, familian edo lagunekin, lankideen artean edo ezezagunekin, mintzak gaitezen euskaraz. Informazio gehiago, erabil kolektiboaren taileretan edo garatzen dituen Euskarri Pedagogikoetan.